Magazinaren bigarren zatira ailegatu gara, beraz orain elkarrizketa izango dugu. Zehatz-mehatz, aste honetan Berriobitik ospatuko duen Euskararen egunari buruz hitz egingo dugu. Ekainaren batean izango da. Goazen! Ekainaren batean Berriobitik Euskararen eguna ospatuko du, baina motorrak berotzeko dagoeneko hasi egin dira ospakizunekin. Gaur bi gonbidatu ditugu gurekin, Mario Zapata Euskara teknikaria eta Txaro Sorbet Bes elkarteko kidea. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ongi, bai, gogotzu. Bai, azkenengo prestakuntzekin, ez? Bai, beti antolaketa handiak egiten ari gara gogoz. Bai, esan bezala, aste honetan Berriobitik hitzordua duelako Euskararekin. Bai, berez Euskararen eguna badugu ekainaren batean, baina Euskararen jaia bere osotasunean beti hartzen ditu ekitaldi gehiago, ez? Eta aurreko astean ere egin genuen beste ekitaldi bat artikan, ostiralean, pasen ostiralean, aste honetan ere hitzaldi bat, bai. Beno, batari dagokionez zenolako eguna izango da? Festa Euskararen aldean, herritar guztia bilduko gara gogoz, eta espero dugu eguraldi ona izatea, ospatzeko egun ederra guztion artean euskeraz eta euskararen alde. Besta orduan eta egitarau zabal batekin, ez? Bai. Zunzuk edo egunikoa. Bai, horre, goizetik goizetan da festa, horre, amabik aldera ingo dugu kale jira bat bere goitiko kaleetan zehar. Bai. Hor, kale jira animatua izanen da, segurazki aurten goa. Bai, ilikiekin eta burondiekin, ez? Bai, berraldoiak, dantzariak, eta gero, bermut orduan hor beti dantzak, sokatira eta bestelako elementuak egongo dira. Eta gero ja herri bazkaria eta herri bazkaria ondoren gauza pila bat horrentzat, bereziki hor gune bat montatzen dugu horrentzako, argiak, talo tailerra, kana bat, hori da. Eta gero nola ez, helduentzako musika, dantza eta giro ona. Baskal ondoren izaten dugu beti zindiku Berriobitiko zendeako musikarien talde bat. Beti izaten dugu Baskal osteko kantaldia edo, horretra kantu tradizionalekin eta guztiok kantun. Eta gero kontzertu aurten lehenengo aldiz, gabezin taldirekin kontzertu pixkat martxosoagoa dantza egiteko, kantatzeko baino. Hori egun osoan zeharreko giro politez. Bai, denentzako festa bat, ez bakarrik umendako, baizik eta helduendako ere. Bai, guztiendako ekintzak daude. Eta jarduera guztiek sarrera librea dute. Bai. Dena kalean. Bai. Usartik importante bat txaro esan bezala gudari hona gotea. Baina seguru baiet, horrengoan, ez? Bai, iragarritu dute eguraldi hona egin behar duela, orduan. Bai. Jendea anima bezala. Esan dute sarrera librearena herri bazkarirako pentsatzen dudalako horretarako bai txartelak edo zerbait beharko direla, ez? Bai, da. Claro, antolakuntza egiteko behar da jakitea zenbait jende etorri behar den, eta horretarako eskatu dugu jendeari etiketak erostea aldez aurretik. Eta handikan duzue hastia etiketak erosteko, eta bihar bukatzen da, ez? Asteartearekin bukatzen da. Eta eros daiteke edo Berriogoitin, ez? Elkartean, gaur arratsaldean eta bihar arratsaldean, eta baita ere taberna batean, ez? Artikaberriko Kizkurra tabernan eta Udaltzean ere. Horrendik norbait animatzen ari mazken dut edo, ja asko saldu dira, baina, bi egun hauetan espero dugu gehiago saltzea. Orduan Euskararen aldeko festa eta zehazki zeintzuk dira jai honen helburuak?
euskera eta Berriobeti batzea, ez? Euskaldun guztiak festa bat izatea euskeraren alde eta euskera erabilera sustatzeko. Eta gero Berriobeti eta gure kultura, gure hizkuntza euskera eta gure idiosinkrasia bultzarazteko. Berez, gure herrien izenetan ikusten bezala, euskara berez bertako hizkuntza da, lotuta da, ja galdu zen transmisioa eta duela elanaldi batzu, gaur egun berriro indar handiarekin dator euskara, eta azken finean festa hauek dira euskara balioan jartzeko, pixkat modu positibo batean sozialki proiektatzeko festak, eta pixkat jendaren atzikimendu eta euskarekiko maitasun hori ere adierazteko modu bat, ez? Eta nola sortu zen ekimena? Orain dela 12 urte ez, euskara zerbitzuak hasi zela, bultzatu zuen festa honen hasiera. 2009 izan zen lehenengo festa, aurtengoa da 11. edizioa, eta horretik ere logoan ere pixkat bada 11 zenbakiaren inguruan eginda, baina bereziki ere 11 zenbakiak euskaraz duen simbologia eta oinarri harturik, ez? Bai, horrela da. 11 euskara badu lekua mundu osoan, ez? Ugaritasuna, aniztasuna, pixkat horrekin idei horrekin dugu. Bai, lotura ez, eta, pensatzen dugu euskarak munduan zehar duela bere lekua eta ingelesa eta hartzen ari da espazio guztia. Bai, espazio guztia, eta baina pensatzen dugu jendea hizkuntza asko menperatzen dituela eta bereak ez duela galdu behar. Aniztasuna azken finean munduko mapan horretan hizkuntza guztiek ematen dute kolore hori, nolabait esan dezagun ez, gure aniztasunaren munduko anistasun linguistikoa, eta gure ekarpen azken finean da gure hizkuntza honekin kolore bat gehiago ematea munduko anistasun horri, ez? Hori da, bai. Eta hori izan da pixkat idei zentrala, eta euskara mundura eta leloa lotu dugu bere garaian ja 5 urte inguru Bernartek Litzeparrek idatzi zuen bertso baten bueltan edo kanta baten bueltan euskara jalgiari mundura pixkat ere munduko ikuspegi eta zabaltasun horri islatu nahian, ez? Bultzatu nahi duguna da euskaldunok badugula lekua munduan gure kulturarekin ere. Eta hori behar hizkuntza bat da eta tesoro bat, altxor bat, ezin dugu galdu beste inglesa edo beste hizkuntzak oso fuertea direlako, ez? Ez bakarrik hemengoa delako, baizik eta azkenean ere ekarpen bat delako mundura. Hori da, bai, hori da. Eta, orduan, orain dela, 11. edizioa da hau, eta ze testu inguruan sortu zen, helburuak mantentzen dira hasieratik, edo nola garatu da festa urte hauetan? Nik uste dut festak laguntzen duela euskaldun guztiak biltzeko, eta pixkat gure konpromiso personala erakusteko. Azken finean, instituzio aldetik egin behar dute gauzak, baina gure aldetik persona bakoitzak egin behar duela zerbait euskararen dako, eta euskararen alde. Eta festa honen inguru biltzen gara jende gogoz, gauzak egiteko, euskara bultzatzeko, hori da. Nik uste gainera oso interesgarria ikustea nola festak lagundu duen ere artikulatzen gure zendean dauden euskaltzaleak, ez bakarrik euskara dakitena, baizik eta euskararen alde dauden pertsonak
eta hein batean nik uste bez elkartearen jatorrian eta sorreran pisu handi izan duela, zuen ere jende multzo bat ibilizaretelako urtetan lanean voluntarioa festa horre ateratzeko, eta azkenean horrek ere pixkat nolabait konfiguratu dela elkartea edo lagundu dela elkartea osatzen, ez? Oso ekarpen polita izan da urte askotako auzolanean egindako festa batek eman duela ere emaitza bezala elkarte bat sortzea, euskaltzaren elkarte bat, ez? Alde handia dago, nik aizoentarra naiz, beti bizi izan naiz nire herrian, eta aldea ikusten dut txikian nintzenetik oainat, ze euskeraren alde, ze aldea dagoen, eta nola entzuten den euskera kaletan badago aldean ikusten dut. Azaldu diguzue pixka bat zertan datzan bez elkartea? Mariok azaldu duen bezala, bez elkarteak sortu zen Berrio Beitin geunden euskaldun guztiak elkartzeko. Eta bere helburuak dira euskara bultzatzea, euskara erabilera sustatzea, zaindu euskararen presentzia edozein giro edo arloan. Besta honekin batera sortu zen edo? Ez batera, baina lagundu nik uste azken finean urteetan egon dira pertsona asko modu voluntari batean parte hartu dutela festaren antolaketan, eta horrek lagundu dira bere ere pixkat talde sentimentu bat izanik, ez? Eta azken finean pixkat elkartea ez da sortu bakarri festarako, zen beste ekimen batzu egiten ditu, dekabuz, baina asko lagundu dela nik uste talde osaera hori hartzen, ez? Bai. Claro, festarena ez da gure helburu bakarra, baina festak laguntzen du ezagutarazten edo bai. Elkarte mantentzen eta ze badugu gauzak egiteko, ez bakarri festa. Korrikan ere parte hartzen dugu, elkarrizketa, jolasak, urtean zehar antolatzen dira umendako jolasak, edo zein herritan, edo zinemaldiak, eta beti euskararen alde. Bai. Eta ze nolako arrakasta dute jarduera hauek? Parte hartzea erantzuna nolakoa da? Nik uste dut aukera paregabea dela familia oso elkarrekin egoteko, ez? Eta euskaldun giro batean izateko. Eta, eguraldi ona dagoenean, errazago da jendean ematzeko festa guztien gertatzen den bezala, ez? Baina ongi gu pozik gaude, ze nik uste dut halako jai bat behar da, oraindik zoritxarrez, ez? Euskara bultzatzeko. Euskarak zenolako egoera du Berrio Beitin? Esan duzue, konparatuz zure haurtzaroari buruz egin duzu, ez duela zer ikusirik ez, baina zuek azaldu ezakit. Berez, gure errealitate demografikoa neko bitzia da, zen daude 10 herri zendea barruan, eta oso errealitate ezberdinak ditugu, herri txiki hor, Loza, Oteiza eta horko herri txiki batzuen errealitatea oso desberdina da, Arktika Berri auzoan dagoenarekin, ez? Hor biztanleria oso gaztea da, gazte baino aurrak dira eta pila bat, ez? Errealitate dena da, txarok esan duen bezala gaur egun euskara eta euskaldunak badirela proportzio handi batean, gaur egun 16 urtetik gorako populazioa ia 25% badaki batean besten euskaraz, 15 pasatzu euskaldun osoa da eta beste batzu hor nolabait euskara ulertzen dute edo zerbait dute, baina hor nolabait muga hori da, baina 16 urtetik berakoen errealitatea asko zaragoa da, hor D ereduan matrikulatuta dauden aurrekin porzentajea 23%tik gorakoa da, baina A ereduan D eredua ez bada ere, baina euskararekin nolabaiteko lotura
diren aurroien errealitatea ere bada, beste bat, eguneko gehia ere matrikulatua ereduan, agia G ereduan, euskarekin inondik harremana ez duten aurren kopura eguneko 45 ingurukoa. Orduan, aurrerapauso handiak daude zentzu horretan, euskaldun kopura igotzen ari da, euskarekin kontaktu duen pertsonen kopura igotzen ari da desente, eta horrek azken finean badoka bere isla gauza askotan. Beak ez bezala kaletik entzuten dituzu aurrak, eta euskararen aldeko ekimenak antolatzen dituzunean, bai aurrentako jolaz tailerrak, parte hartzea handia dago. Bai, eta ekintza bera ere lagungarria da. Horrelako ekintzak egitea esan nahi dut eta esan duzu urte osoan zehar badaudela, eta izan ere Euskararen festari dagokionez esan dugu maiatzaren 17tik ospakizunekin hasi zinetela. Bai, berez ezarreko zen ere maiatzaren zehar egin dugu ziklo bat, Artika Berriogoitin antolatu genituen aurren jolaseak euskaraz egiteko 3 tailer, eta oso arrakastatuen ziren 3, eta ja gero ondoren pasaran hasten genuen Artika Berrin auzo horretan ginen festa bat ere, dantzak, erraldoiak, euskal musika, pixkat ere girotzeko, eta horra auzo horretan noen jendea hurbiltzeko ere festara, ez? Eta oso polita zen, eguraldi eskasa izan arren, euritzu iparra izan, baina jendea bildu zen ere. Eta gero aste honetan badugu hitzaldi bat, Joseba egingo du Berrio Goitiko etxetaz aiko da. Ikerketa bat egin du, edo egiten ari da, oraindik ez duela bukatu, Zendeako etxeen izen inguruan, bisketa aztertzen etzen historia, eta horren kontura Berriogoitin asteazken honetan aurkeztuko du Berriogoitiko etxeen izenen inguruko ikerketaren lehenengo aurrerapena, ez? Eta gauza polita izan da, gauza asko bildu ditu, etxeen historia, baina ezken hori erotuta dago biztanle etxe horien biztanlean historiatekin, ez? Eta gero interesgarria da gure historia delako, ez? Azkenean, Iruña ondoan bizi garen ez, Iruña kopatzen du historia edo, eta halako ekintzak laguntzen dituzte gure historia propioa gordetzeko eta zaintzeko. Bai, zuen identitatea azkenean, eta bai. Maiatzaren 29an izango da, asteazkenarekin. Zaldeko 7etan, Berriogoitiko kontzertuetzean. Eta nolakoa dago guztia prestatzea? Bueno, Mariok egiten du lan handiena eta bultzatzen gaitu gauzak egitera, berak da pixkat koordinatzailea, eta berarentzako lan handia eta besteak saiatzen gara laguntzen aldugun guztia, baina pozez, Ez nabadoz, nik ikuste bez elkartea eratu zenetik desente aldatu dela hori. Hasieran baina izatu nintzenean Euskara Zerbitzuan, azken finean nik egin behar nuen koordinazioa, dinamizazioa, baina bez elkartea osatu denetik, nire ustez, bez elkarteak bere gain hartu ditu lan asko, eta berezik ezinbesteko lanik esango nuke eta azpimarratuko behin eta berriz, festa hau ez litzateke posible izanen, hor atzean dagoen voluntario hori ingatik izan ez balitz, zan hau Euskara Zerbitzuak udalak antolatzen ditu gauzak, bultzatzen ditu gauzak, baina gero ez badago horako jende multzo bat, prest dagoena hor dauden auzolan horien guztiak aurrera ateratzeko, ezin esko esango ditzateke. Festa hau nik uste arrakastu batzu da, jende asko, berritako jende asko implikatzen delako antolaketan, eta gero hor dauden lan desente, relatan, montajeak delata, Baskariaren antolaketan hor daude gauza pila, bakarrik posibilizatzaekela, dirurarekin ez da hori lortzen da auzolan horrekin. Bai, jendea prest dago gauzak egiteko, auzolanen ze behar da hori. Festa batera jaten zarenean ez zara konturatzen zenbat lana dagoen atzean. Ze adibidez eszenarioak edo maila jartzea, karpa muntatzea eta dana,
lan handia da. Eta hemendik eskertu nahi dugu voluntario guztiei bere lana eta bere denbora jartzeagatik. Eta azkenengo egun hauek nola izaten ari dira? Beti pixkat estresanteak, beti 11 detali daudelako lotzekotari, gogotsu, ez? Bai. Eta prestatzen ari gara kasera jantziak bai, egun horretan jazteko eta eguraldi hona egiten badu, giro aseguratua, bai. Eta beste lan ere, beste urte batzutan, entzune modu esan gara, zen horrezteko berri goitik, badakagu frontoia aurren gune bezala, karpa badakagu, orduan beti ere modatu izan dela, eta beti jenderia hurbiltzen dela, guraldi, baina bai, beti prestatzen dugu, eguraldi hona ez badago, beti dago karpa edo estalita bai. Beti badokera. Nola bizitzen duzu ezuek eguna? Pozez, ja dana egina dagoenez, nik pozez, igual beste norbait, bai. Bueno, kontuan izan behar duzu detaileak, hau denboran hastea, hau bukatzea, baina jai alaia da, eta guk ere horrela bizi nahi dugu. Zergatik animatu behar da jendea? Aukera paregabea da zure herriko jendea ezagutzeko, euskeraz ere zerbait izateko, animatzen dugu jende guztiari, ez bakarrik euskaldun peto-peto direnentzako, festa bere seme alabak eramaten dituztena ikastolara edo hor dute aukera paregabea euskal festa bat bizitzeko. Eta nik horrek dituko nuke gaina deialdi berezi bat Artika Berriko eta euskaldun eta euskaltzade horiek guztiei hurbiltzeko zendeako beste herrietara, zen pixkat distantzia geografiko oso handia ez bada ere, bai askotan dago distantzia hori, nolait gauz horretan bizien pertsona asko ez dute ezagutzen oso ongin zendeako beste herrien historia eta egoera, eta herri zoragarri batzu dituzten berien etzetik 5 minutu da, zen ondo dago, eta berentzat nik uste badela aukera polita euskararen aldeko festa bat ere otera, askotan joten gara festa batera bienara, dozak ezer, eta oso ongi dago, etxetik 5 minutu daukate beren zendeako, beren udalerriko herri bat, festa zoragarri bat, eta aukera gainera segurazki ezagutzeko, berentzat igual niko ez ezaguna den Berriogoite herria, ez? Bai, euskal mundura gerturatzeko eta baita ere gure inguruko bazterrak, ez? Bai. Esaten genuena, azkenean bildu nahi duguna da euskera eta Berriogoiti osatzen duten 10 herri guzti horiek, ez? Eta informazio gehiagorako nonbaitera jo dezakegu egitaragua kontsultatzeko edo... Hori guztia dago udalaren webgunean, euskara zerbitzuen Facebookean, eta behar izan zerbait zehazki telefonoz diatzen dute udalera eta deitu udalera eta deitu ez. Baina hor bezerkarteak ere bauka bere posta elektronikoa eta ez dakit batek batea bestean beti badago gure karteletan, gure izetan dago referentzia eta... Baina informazio guztia daukate udal webgunean eta hor daukate dena. Eta hori, animatzeko oso festa polita antolatu dugu eta ongi pasatuko dugu. Segurazki baietz bai. Mila esker bioi gurekin egon izanagatik. Mila esker zuri aukera honetatik. Hurrengora arte. Eskerrik asko.
Amaitzeko artearen ibilbidea izango dugu, konkretuki begirada artean belaunaldien arteko erakusketa deritzon esposizioa eskiniko dizuegu. Hortaz disfrutatu eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.